horran ere. Aurten ere korrika abiatu da. Korrika txiki honetan egingo ditugun kilometroak euskara indartzeko eta sendotzeko dira. Ez da nahikoa euskara ikastea. Beste hizkuntzak bezala erabiltzeko da. Lagunekin, familiarekin, kideekin. 18. korrika Andoainen hasi da eta Baionan amaituko da. Altzegan ere korrikaren alde egiten dugu. Euskara sentitu, euskara maitatu. Gaur korrika euskaraz bizi izan eta beti ere zaindu gure hizkuntza.